Erakusketa honetan gure ezin dugune erakutsi da apur eta hasieratik erabili duguzen erropak sei antzatarako erabiltzen dire. Hasieratik tradizionalak direnak, baina gero gube bai sartu duguzenak. Argazki batzuk bai ikusi aldire hasieratik ona egondan aldaketa hori, lehen adibidez mutilen jantzak zirenako ineskako egiten duguzela, zelan iziten ziren lehen jantzak eta hori zelan ikusi duguzen. Apurret hori, gero opariek leku diferentetakoan badeko guz, eta historia putxu bete badeko. Hasi ginen jantzaken seietan, 1974an. Dantza taldean dultzatzailea izan zen Juan Jose Sakramentino Areazakoa, baina parrokoa zen Arantzazukoa eta Arteakoa. Baina behin hasi guen seietan eta ja martxan, bera berberra inde itxeue. Egiteko, egin behar genituna. Zer, dantzan erakutzi eta jantzan egin. Eta, hor gana zeizen. Gure zeiek hasi gindu zen, Arteako kabrilinu edo ikastetxe bat, eta frari batzuk hori nori, dan eskatu gindu lekue egiteko, gela bat itxoskuen, urrungo kursoa ziorduko. Eta zer egiteik, frango denbora ziren, eta ez hauskoen deposito zela gugez, baina subentzioet egon ziren, ez da du egait, bildur deukiela, Euskal Dantza talde bat saietean eta handik joan ginen, Sakramentinoetara, Zuleibarrera, gero Zeroneko eskolatara, handik Arteako eskola sarretara, Imeko lespean dauen udaletxeko lokal batera, eta zenean, 5 urte pasate dolana hasi ginen zen, institutuko gimnasioan. Eta eskerrak horreri, orduen, ja inalizin ilusen duzegien. Umeak asasi, ikastaro egin, eta lehenengo ikus joan ginen Bretainara, Pont de la Berri batera, bat beste arantzen ituri jantzan, izin zen, ikaragarri. Hori izin zen lehenengo urtea, hasi ginen urtetan, horretik erera, egon gara, Irlandan, Italian, Alemanien, Polonian, Belgikan, Frantzian hainbeste lekuten, eta batez be, bidei luzen nahi zinde, Brasilen beko ginen. Eta gero, azenean honik, pandemia honek indozko apurtzuet frenazo bat, suspertzen garen eta goazen aurrerantza barriro. Azkenien pandemiagaz eta lortu gehen duen saioek aurrera erabatea, nik uste dut momentu honetan arantzartek barriro gorantza egiten dabelela eta barriro bere bide hartu dago. Pandemia osteko ondino jente apurtu falta da, batez be mutilen. Neskana konponduten da, baina mutilen egiten da, eta eskerra neskari, horren zagoaz. Ni beste berrota margoten ez doaz egin, baina honik alde hori. Bai. Gogoa padauz eta gauze barriek eta sortuten bagabiz, jantza barriek behi ikisten, orduen berrogeta barriak behi egon. Zabaliteko guzela eta danok ongi etorri zariela. Etorri ikisi eta guk momentu partekatuteko.